Kaixo, laguno. Apa, kaixo! Bueno, urtero lez, hemen gauz, ja dakizu zerbaitik, ez da? Gabonak heldu diez, eta bagatoz, olentzeretani. Urtien zehar, lan asko dugu, eta hori gabonetan, oparien ordua, baina opariak jasotzeko zuen dakizue, onak behar zaretela, ez da? Gabon egunetan, zintxo goizoera behar zarete, eta mesedez. Gutun asko, erderaz idazten duzue, y no entendemos cómo es. Castellano, hori ez. Orduen, Ez dugu, ulertzen. Hobeto, euskeraz idazten baduzue, eskartuko dugu. Eta kalegiran be, guk euskeraz oso ondo ulertzen dugu, así que, danok animau. Bai, bueno, zuek dakizue, onak izango zaretela, eta horren esker, gu be, onak izango gara. Bai, hau gutako bat, ez da? Bai. Bueno, zu badakizu, apur bat biurri urto zaretela, Bai, behar ditu, dauna. Bai, azte beteleko zu, zintxo portatzeko, Ze txoritxuek gabiz begiratzen eta kontatzen digute dana. Dana esaten dozu, bai. Zuek zintxo portatu eta gabon gauan ikusiko gara. Bale? Agur!